Beste aukera bat da, karpeten kolorea aldatzea. Hemen karpeta baten gainean eskumako botoia emanda, kolore desberdinak aukeratu ahal ditut. Eta beste aukera bat da, Emojipedia erabiliz, beste web orrialde batean dauden emojiak, bai, bilatu nahi dugun emojia, hori kopiatu, adibidez hau, kopiatu, eta gero gure dokumentuaren edo fitxategiaren izenean txertatu. Hemen. Modu honetan, sailkapen desberdinak egin ahal ditugu, modu errez batean fitxategiak eta karpetak topatzeko.